Kaixo da noi, ni Male nahi, ilustratzailea nahi, eta gaur azalduko izuet pixkat nire ibilbide akademikoa eta laborala zelakoa izan dan. Eta espero detena da, baliagarria izatea zuentzat parte handi baten ikusteko ibilbide hau askotan ez dela lineala, da supernormala dela zalantzak izatea eta bideo hontan aldaketa gertatzea. Esan bezala ni ilustratzailea nahi, baina ez da ze argi eukidetena beti hontana etela dedikau. Ni marraztu bai etxete txikitxatikan, hemen alde zuen ikusi bezala. Baina txikitxan galdetu ezkio zen nahi noanen, igual esango noan nahi nola esan pelukeria, gero abokatua, arkitekta, eta saber, baina oso argi ez dut eduki inoiz zenaeten ikasi. Ni mutrikuarra nahi, ikasketa danak batxillerri arte mutrikune burutu izan ditut. Nik beti izan dut argi ze esaten gustatzen, eta adibidez baneri arrelo zientifiko, teknologiko tolako gauzak inoiz ezak gustau, matematika eta erez. Eta aldiz, artearen historia tolako gauzak asko gustau izan zat beti. Mutrikun batxiller artistikoa ez da lehen ezaguan behintzat eta guain ere ez dut uste dagoanik, eta nek sekula ez de planteau izan ere batxiller artistiko etxia, orduan azkenian amatxunoan giza zientzien batxillerratzen mutrikun. Espero detena da gaur egun gauza pixka diferentiak izatea, baina ni batxillerrian hauanean orientazio laborala esan izan oso, ikasketa orientazioa barkau esan izan oso ona, ze nota onak atatzen bazinun, minimamente aprobatzen bazinun, zuzenian bixaltzen zizuen unibertsitatea, ematen zizuen lista bat karrera danakin, eta aukera bat. Eta adibidez guri lanbide heziketa eziguten asko planteau izan, eta aukada bat iruditzen zat, ze igual ni bezalako pertsona batentzat o beste pertsona askontzat aukera perfektua alda izan. Baina, gauzako izan da pixkat azkenian amatxunoan unibertsitatean, EH Leioan konkretuki, eta konkretuki gizarte eta komunikazio zientzien fakultadian dela hau. Sartu nintzen kazetaritzan, niri oaindikan ez dakit ze momentutan pentsa noan kazetaritzan sartzea, niri inoiz ezak gustau izan kazetaritza, baina horra amatxunoan, da lehen gurtian kontura nintzen ja, zela gauza bat enoala nahien, zaten gustatzen. Baina, nik zuerti eukinoan, ze fakultate hontako komunikazioko hiru karrerak, hau da, publizitatea, ikusentzun eta kazetaritza, lehen gurtia berdina dira, komuna da. Orduan, kontura honitzen ja, lehen gurtian publizitatea askoz geixo gustantzatela kazetaritza baino, eta aukeri eukinoan bigarren mailan publizitatea pasatzeko, eta gradu honitzen azkenian publizitate eta harreman publikotan. Sekul ez detin lana, publizitatean, izan ere karreria matxu bezain ilazte hasi nintzen pixka kasualitatez enpresa baten lanean, enpresa industrial bat, zimaz, marketing departamentuan. Baina marketing lanak etxiaz gain, etxe noan ebai lan asko administraziokuak. Baina pixka jakin gabe, osea, enakan ikasketaik. Orduan, enpresan bertan proposau ziaten, ia nahi noan ikasi administrazio da finantzak, eta holaxe amatxu noan asko etxin, izarrez lanbideziketan konkretuki, eta noan goi mailako administrazio da finantzak. Niri administrazioa finantzak ez da gauza bat gustatzen zatena, inoiz ezak gustau, baina esan biharra dakat izan dela oso erabaki ona, zen niretzat gaur egun oso baliagarria da jakintza honek eukitzia. Osea, ni autonoma nahi gaur egun, eta ni nire tema administratibo danak, fakturakein, kontabilidadia eraman, ogasuna, gizarte segurantza, tema horre danak, neuk gestionatzen ditut. Eta honekin lortzetena da parte handi baten dirupilu aurreztia, gestorixatan eta asesorixatan, eta bestaldeia autonomo izatiak inoez, osea, independientemente de eso, jakitzia bai, o jakintza honek eukitzia bizitzako ja, superbaliagarria dira jakitzia interpretatzen nomina bat, jakitzia mailegu batek zela funtzionatzen doan, eta orduan, esan dezakegu, hau ez dela gauza bat gustau izan zatena, baina bai superbaliagarria izan dena niretzako hau ikastia. Hau amatxunoanean segitzen noan lanian enpresa hortan, administratiba bezala, eta esan gauza bat gustatzen zatena, nila enitzan ikusten hor betirako lanian, eta ja nahiko desgustoran hauan. Eta egun baten Instagramen hauala agertu zaten ilustrazio bat, atentzioa detxu zian eta ilustrazio hori izan iragarki bat, konkretuk izan labazat eskolako iragarki bat, eta konkretuk izan iragartzen master online en ilustración editorial y publicitaria. Nik momentu hortan eroan marrazten asko pixkat alde bate hautzitxanakan, eta hauan iragarki hau ikusi noanean entzian pixkat barruan mugitxu berriz, eta kontura honitzen igual pixkat goguanak ala berriz rekonektatzeko nire alde artistiko horrekin baztertutanakana pixkat, ez? Eta erabaki noan masterra hau etxia. Masterrak azkenean pixkat, oneri iritzixa da, baina ez da masterrian pilua ikasi noala, askotan masterrak izatea pagatzezu dirua eta urte beteko kurtzito bada, eta jazta. Baina bai izan zen niretzat inflexio puntu bat, ikusteko zer nahi noanen, eta igual alnitzala pixkat ilustrazioa dedika, o alde artistiko hori pixkat martxan jarri berriz. Eta horren arira hasi nintzen ere lana konpartitzen Instagramen, eta horren arira, erten zaten bastante lan ilustratzaile bezala, eta alta eman nintzen autonoma bezala, hasi nintzen freelance bezala lanian, eta ilustratzaile bezala noi gaur egune bai.
lan hori lagainoan, bere momentuan, nagoan oso gustora, eta enoan laga ere ilustrazioa dedikatzeko bakarreka, baina, bueno, ezian betetzen, eta erabaki noan lagatzia, beste bide bat hartzeko. Eta, bueno, nire bilbide laborala pixkat momentu honetan hola segitzeu, ilustratzaile izaten jarraitzet, baina formakuntza aldetikan, nahi izan dut pixkat geixo formau, eta diseinu grafikoa aukera hona eritzu zaten izan ere da beti guztau izan zaten gauza bat, karreran ere gexen guztan zaten asignaturia hausen zan, eta horretaz gaine bai iruditzen zaten zala gauza bat, noan ondo aplikau bai ilustrazioan barruan, eta gero konpaginatzeko bai diseinatzaile lanak eta ilustratzaile lanak, pixkat erlazionota zagoela iruditzen zaten, eta aukera hona iritzu zaten. Eta, bueno, zebeik ikusteko gaur egun hori diseinu grafikoa ikasten, lanbidezik dago imaiakoe bai, eta 27 urterakat, eta nik 17 urtekin, noan esperoko ere, 17 urteko maleni galdetu ezkeo, igual ezoan esperoko ni hola egotia, flipau ingo zoa, baina, flipau zentzu nian ikustet. Baina 17 urteko maleni galdetuta bai, ze nun ikusten zen 27ekin, ezoan jakingo ere erantzun konkretu bat ematen. Orduan, zebeik ikusteko bai, bizitziak askotan hueltazko ematen doala, eta ez dakigula nuna matxuken, ze ikasiken, eta dedikauko gehan. Eta, hoxe izan da pixkat nire esperientzia mundu laboral eta akademikoan, eta espero dut baliagarria guztau izan abintzat, eta hori zen, eskerrik asko entzutzea.